Markagailua konektatu. Bai. Eta hotza? Vale. Bat bideiru. Himno. Himno. Bai. Bat, bi, arratsaldeon gaur ere landare toki errubi zelaitik eta oraintxe bertan zaparradatxo bat. Orain dela 5 minutu hasi delako pikin bat zehatzen eta partidaren hasiera. Oraintxe bertan, hain zuzen ere, hoi bezala. Jantzi berberarekin, Errani txuri berde da horriz eta bere aurkaria Oviedo talde Urdinez. Eta bai, harritu gaitu, ze orain arte ez du kasik batera eurik egin, da orain biak batera, euria eta eguzkia. Oso dotore dago landare toki zelaia. Zelaia bigun, baina ez lokaztua. Eta horrek erraztuko du jokoari dagokionez, alegia bigun egotea, baina lokatzi gabe eta eskura jokatzeko era modu aparta. Orain Errani ari da jokaldi antolatzen, zelaiaren erdialdean, markagailuaren parean. Esan dizugu, oraintxe bertan hasi dela, minutu bat, partida hasi dela. Eta gauzara aipagarri bat, bigarren fase honetako, alegia Espainiako orezko B-mailako bigarren fase honetan, ez eliteko multzoan, baizik eta multzoan, baina bigarren faseko norgehiagoka, ostikadatxo dotorea Erranik orain, bainat alizete jaso du, baina azkenean galdu egin dute baloia. Galdu momentuz bai, baina aurrez adirazia ez dukan epaileak. Zigor kolpea, Erraniren alde, hain justu ere markagailuaren parean, eta zelai erdian. Aipatu dizugu, gaur 6. jardunaldiko norgehiagoka dela, biztan duzuena, 15-koak erosiago birgo goraziko ditugu. Baina, esan bezala, 6. jardunaldia, batek ezbali modu jarraitu bigarren fase honetan. Bera, 6. jardunaldia, beste partio jokatu ondoren bai, baina lehen faseko partiak kontuan hartuta eta sailkapena eta horiek guztiak, bigarren fasean berriro lehen jardunaldiarekin hasi ziren, multzo honetan ez baitira talde guztiak lehen fasean aritu zirenak. Ondorioz, naiz eta denboraldian zehar askoz partido gehiago jokatu, 17 edo 18, hau bigarren faseko 6. jardunaldia da, eta gaina kontuan hartzen dira, lehen fasean elkarren kontra, multzo honetan diharduten elkarren kontrako partidetan izandako emaitzak hori kontuan hartzen dira, eta gero sailkapenak, eta gainerako aipatuko ditugu. Eta gainera esan behar dizugu, gaur dela, hemen landare toki errugbi zelaian, jokatuko den ligako azken norgehiagoka. Gero ere gogoraziko ditugu, jardunaldi honetako partida aztu diren, eta azkeneko jardunaldian, Errani kanpon jokatuko duen jardunaldian, zein partida izango diren, izango dugu denbora, partida osoan zer, gauza guztiabe gogoratzeko, baina orain lot gatzaizkio jokuari, Erraniren kontrako uzartze bildua izango da, Oviedon aldekoa, beste modu batean esan da. Eta 22 metroko lerroan, parean, beti ere Oviedon zelaian, eta 3. lerroko jokalariekin irten dira Oviedokoak, jokalde antolatu nahian, jokalaria ondixamara dituzte aurrean,
Hori gero gogoraziko du Patrik Polidori entrenatzailea Erraniarrak edo nahiz eta Lapurtarra izan bera, Erraniko entrenatzailea azken urteotan, eta gaina Donostin bizi da. Beraz, etxekotua izango genuke Gipuzkoarra alegia. Orain alboko sakea, eskasa, arraitzen dute Oviedoren 20 metroko esparuaren barrualdean, iaia 22 metroko lerroan, eta alboko sakea, eskasa, Erraniren alde, Zapiainek baloia bi eskutara, eta jokaldia nola amaitzen den kontatuko dugu, eta laizte sartuko gainerako kontroletan. Bikain irabazi dut Erraniarrek alboko sake hori, bi eskura baloia jasoz, uzaltze irekia, eta saiatuko dira Zapiainekin, metroke eginez, eta baita metro batzuk irabazi ere, 10 metro irabazi ditu, eta orain eskura jokatuko dute, Xavier Lukasekin, Beñat Iradik, uzaltze irekia, Gibeleko jokalarekin jokaldia amaitu nahian, Alba da ensegu egin da, zigor kolpea Oviedoren kontra, eta beraz Erranik aterako du baloia pesatzen dute eskura jokatuko dutela, aukera ere ona du, paketara jaurtitzeko, baina iruditzen zait Erranik jokatu egin nahiko duela. Kasu honetan albora bidaliz baloia zangoz, eta gero eskasarekin birrabieraziz jokaldia. Jokin jaurti du, Jokin olea kanpora jaurti du, eta eskasa Oviedokoen ensegu lerrutik 10 metrora izango da alboko sake interesgarri hori, garbi irabazizkero, bai erdialdean zein Gibelean, eta orain hori gertatu da, Gibelean Xabier Lukase bi eskutara jaso du, eta Uztatze Laxoa egin ondoren, antolatu ondoren, orain Uztatze irekia bihurtu dute, eta baita Berdegunetik baloia jaso, jokatzen saiatu, baina ez dute aurreratzerik izan Erraniarrek, Beñat Iradik, ezkerraldera, baloia galdu dute, Oviedokoek lapurtu dute hasiera batean, baina hala ere, Hernanik segitzen du, baloia eskutan duela, erasoan, aurrelarien bitartez Zapiainek biken jaso du, tartea pixka bate egiten saiatu da, eta orain Beñat Iradik jaso du, Anartze Elosegik, Gibeletik ezkerraldera, kontrarioa saiestu nahian, eta hortxe jarraitzen du jokaldiak, Oviedokoen, 22 metroko lerroaren inguruan, eta jokaldiak bere 4. fasean, orain Berdegunetik jaso, eskura jokatu nahi zuten, Erraniarrek, hain ere Beñat izeten saiatu da, baina defentsa gere gogorra zen. Aurrez, hala ere, zigor kolpea Erraniren alde, 20 metroko lerroaren parean, Oviedoren zelaian ari gara, aspalditxo, kasi partida hasi denetik, 8. minutua, eta huts momentuz, 6. jardunaldiko norgehiagokan. Albora, eskasera, eta handik abieraziko dute jokaldia. Erraniarrek, Oviedoren ensegu lerrutik, 15 metrora eskas hori, baloia behar bezain ondo irabazi, hori zen asmoa, baina Oviedo ere aurrelari indartsuak ditu, eta haiek eraman dute, haiek bereganatu dute baloia, orain defentsako ostika da, eta berriro 20 metroko lerrora edo gutxixiago, zango genuke 15 metrora, ensegu lerrutik, Oviedokoen defentsako ostika da hori. Aipatu behar dizu, jardunaldiko, 6. jardunaldiko gainerako 3 partida zeintzu diren. 6. jardunaldia ari gara, dudarik ez. Eta Hernani eta Oviedoren artekoaz gain, arratsaldeko 5etan, Iruñean,
Unibertsitate Publikoaren zelaian, Unikak eta Gernikak Euskal Derbi jokatuko dute, arratsaldeko 5 zen astekoa, Laister beraz. Ongi astemaldin, garaiz astemaldin bada norgehiagoka. Bestetik beste partida bat Euskaldunen artekoa, Euskaldunen derbia, Uribe aldea eta bera, AVK bera-berak, atxaldeko 4 zuten astekoa, eta azkenik Gaztedik eta Gijonek, hauek ere, 4 zuten norgehiagoka astekoa, hori izango da, beraz, 6. jardunaldiko partiden zerrenda osoa. Hemen Landaretok Errubi zelaian, Hernanik kasi-kasiratik jarraitzen du baloiaren agintea izaten. Orain pitxixin bat lortu dute Oviedokoek urruntzea beren segulerrotik, hain zuzen ere 10 metrora, zelai erditik 10 metrora, eskasa irabazi, eskura jokatu nahien aurrerariekin, tarteak egin asmoz, baina Hernaniarrek ere badakite zer den ongi defenditzea, hala ere, 10 zigor kolpea ez errespetatzeagatik abantail posizioa. Eta orain zelai erdia aldean, hor nunbait, Oviedokoen ostika da, albora pentsatzen dut, hori da, eta Hernaniren zelaiko 20 metroaren inguruan, alboko sake eskasa Oviedokoek aterako dutena. Ea ba, hilaratze osoa, talde bakoitza 7 jokalari jarri ditu alboko sake hori jasotzeko, eta aitzinera erori zaio Oviedoko uztartze erdiari, aurrera erori zaio. Ondorioz, Hernaniren alde, uztartze bildoa. Ea ba, sartze bildu horretan, Hernanik sartuko du baloia pasabidetxoan, lehen lerrokoen arteko pasabidean. Eta zigor kolpea Oviedoren kontra, Hernanik baliatuko du baloia ahalik eta urrunen botatzeko, sartze bildu horretan zigor kolpea egin dute Urdinez baitira jantzita gaur Oviedokoak, eta luze jokin oleak, kanpora, eta oso ona, oso ona. Partida hasi zenetik 13. minutua beteko da, Laister. Eta Zapiainek, Hernaniko orpokatzaileak azalkariak, luz eskasean galdu dute Hernaniarrek edo, hobeto zanik, Oviedoko lapurtu diote baloia. Eta ondorioz, jokaldiari ekiteko aukera Urdinek. Hala ere jarraitzen dute Oviedoren zelaiaren esparruan, eta orain aitzin pasea edo aurrera erori zaionez kanpotarrei, uztartze bildoa Hernaniren alde. Baliatuko dugu, orain eten alditxoa da, nunbait zangoan arazoa ditu Oviedoko orpokatzaileak, azalkariak, baina berriro jarri da uztartze bildua osatzeko moduan. Oviedoren segulerrutik 25 metrora izango da uztartze bildu hori, beti ere hagen aurrez aurrean, edo aurrez aurre. Hernaniren alde
oso jokalari pisutsua ditu Oviedok aurrean, eta horren ondorioz, bakiaia baloia irabazi, baina ez, Hernani jarraituko dugu, Anartz elosegik baloia jaso, Uzartze irekia eragin, antolatu, eta orain eskuinaldera Arratibelekin, Arratibele baloia jaso, Uzartze irekia eragin, baina baloia aurrera hori zei Hernani arrei, guk uste genuen Hernani arrei, baina ez, pailak adierazte dunez, Oviedokoen alde izango da, Uzartze bildua. Hala uste dunik, behintzat. Ohartuko zarete, gauza batzuk tarteka ez ditu bitxikeriak kontatzen, baina Oviedokoen lehen lerron, eskuineko arroinak, ilajea luzea, hor bildua, ez da izaten ohikoa errugbian horako hile luzea eta edukitzea, beti arrisko da hortik heltzeko eta baina hala du bere orrazkera eta besterik gabe. Orain Hernaniari da jokatzen ezkerre galetik, ostikadatxo, erasuko ostikadatxo, baina etzaien nahi bezean ongi atera etxekoei jokaldia eta orain kontra erasoa Oviedok antolatu nahi duena. Ikusi duzen bezala irudietan, epaileak ez europea dirazi Hernaniren kontra, edo beste modu bat esan da, Oviedoren aldeko izango da. 22 metro eta 10 metroko lerroaren erdialdean esango genuke. Eta Oviedoko bigarren erdia zangoz luze jodu, zelaia erdira gutxi asko. Markagailuaren aurren izango da eskasa, Oviedoren alde. Ea, eskasa Oviedokoek garbi irabazi dute, eta orain, zelaien erdi parean, oso jokaldi indartsu egin du giltzak, Oviedoko aurrelarien giltzak, 8ak, eta ondorioz, aspaldiko partez, Oviedoari da Hernaniren zelaian, hain zuzen ere, 22 eta 10 metroko lerroen erdialdean, erdigunean, eta erasoan jarraitzen du Oviedok. Aurrelarien bitartez, pixkanaka gutxinez 22 metroko lerroain hurbildu nahian, orain eskura jokatu, lehen aipatu dizugun arroin eskuinekoak bere ilajea bitxia delako, baina baloiari eusten diote Oviedokoek ezkerre galetik, eta 22 metroraino ailegatu dira ertsego egiteko aukerare bai, Uzartze erdiak hortxe, Hernaniren ensegu lerrotik 5 metrora gutxixiago esango nuke, eta orain, eskuinera eskuz jokatzeko asmo bizian, aurrelarien bitartez, eta zigor golpea Hernaniren alde. Arriskoa sortu du Oviedok, baina baloia ez askatzeagatik, epaileak uste duen garaien, uste duen denboran, ez legal izan da baloiari eustea, eta ondorioz Hernaniren alde izango da zigor kolpe hori, eta pensatzen dut albora bidekutela zango hori da. Iaia 22 metro, 10 metro lerroraino, Hernaniren zelaiko 10 metroko lerroraino bidali du baloia. Orain zabidatzen ari dira Oviedoko jokalariak epailarekin. Baina eskasa Hernanien aldi izango da, Jonander Zapiainek baloia bi eskutara du hartua, eta hilaratzean bosna jokalari jarri ditu talde bakoitzak. Eta nola jaurtitzen duen Zapiainek alboko sake hau. Baloia legia. Luze, Xabier Lukasentzat, baina Xabier Lukasek ezin izan du hartu eta gainera aurrera joan zaio, Oviedoren alde Uzartze bildua. A ber.
Ea ba, zertan jarraitzen duen jokaldiak, orain joko zabaltzailea luze jodu, ez dakite agen artera pasan izuen baloia, baina urruen bintzat jaurti du, baina zigor kolpearen kontra gainera. Hogei garren minuta betetzear, landare toki errubi zelaian, etxeko taldea Erranik, Rubi Klub elkarteak, eta Obiederen artekoa, 6. jarduneko norgeia oka, eta Obiedokoen hiru laurdenetako bigarren erdiak zuzenean kanpora bota du. Albora alegia, ondorioz, 15 metrotara, 15 metrora, Erraniren ensegolo errutik 15 metrora, abiaraziko du jokaldi Obiedok eskasean, orpokatzailea baloia bieskutara dauka, jokalari guztiak hilaratzean jarrita, eta horren uztartzen lasoa egin ondoren, Obiedokoen indarrarekin eta pisuarekin, segurazki, ensegolo erruraino ailegatuko dira, ailega daitezke, gainera zigor kolpea adierazi dauka epaileak Obiedoren alde, tira, eskura jokatzera baki dute, eta hor, ostika da, baina lehendik adierazi zeukanez epaileak ea zertan den jokaldia orain, landare toki errubi zelaian eguzkiak bete-bete jotzen du, naiz eta odeitzu izan zerue, baina eguzkiak eta nik uste errubian aritzeko bai zelai eta bai giroa ona ez da Joana ordenagailuan ari da hemen Erne, hor dakusa zuen bezala uzartze bildua, izango da Obiedoren alde, eta arriskua. Partidako lehenen zeu egiteko aukera dute Obiedokoek, ja badara matzate 5 minutu Hernaniren zelaian, erasoan, ea ba, pasabidetxoan sartu baloia, eta garbi irabazi dute baloia urdinek, baita 3. lerrokoen artetik ere, baloia ongi irabili eta uztartzea biratu egin dela, naiz eta jarraituko duen Obiedoren alde izaten, baloiaren sartzeak. Ikusten dugu zue, alde batetik, haize pitin bat bada, Hernaniren kontra kaso honetan, Hernani dituen babesle guztien iragarkiak hortxe darabiltza haizeak gora eta bera, baina eguzkia. Eta orain, Obiedoren aldeko uzartze bildua, berriro ere ongi irabazi dute baloia, eta Obiedokoen 3. lerroko giltza ere saiatu baldin bada tinko ondo plakatu dute Hernaniko bi defentsak, eta orain ere hor diardu, baina behin eta berriro jokaldiek egiten badituzu, azkenean aukera izaten den segu egiteko, eta horretan diardu Obiedo, orain ostikadatxoa, erasoko ostikadatxoa joko zabaltzaileak, baina Ana Artzelosegi presente Erne zegoen, ea aurrez zerbait adierazia zeukan epaileak, eta hori ari zaion Ander Zapeain gaur kapitain lanetan, eta azkenean zigor kolpea Hernaniren kontra ensego lerrutik 10 metrora hagen aurrez aurre, eta hori baliatuko dute Asturiarrek bialtzeko hagetara baloia hagen artean sartu, eta partidako lehen 3 puntuak edo tantoak merenganatzeko. Ez du aukera txarra. Aurrez aurre baititu agak. Oso horbil gainera, ikusiko duzuen bezala, hor dakusa zuen bezala, erraix.
Partidako lehen 3 tantoak Oviedok eskuratzeko bigarren hiru ordenetako bigarren erdia erraz, izan dugu bezala, eta lehenengo 3 tantoak partidako lehenengo 3 tantoak. Oviedori dagokionez, lehen fasean, sailkapenari dagokionez, lehen fasean, 7. postuan sailkatu zen, 19 punturekin, puntu lortu zituela, besteak adina partia jokatuta, 10, eta Hernanirekin alderatuta, Hernani 5. sailkatu zen, sailkapen fase horretan, 35 puntu lortu zituen, beraz, Oviedo baino, 11 puntu gehiago. Oviedo 19 lortu zituen, eta Hernanik 35. Beraz, 16 puntu gehiago sailkapenari dagokionez. Eta bigarren faseko sailkapenari gainberatu eman dugu digu Leicester, baina jarraituko dugu pitin bat kontaketarekin, zelaiaren erdialdean delako jokoa, eta zigor kolpea Oviedoren alde, azken minutu hauetan Oviedo ari da nagusitzen jokoan, aurrelari indartsua ditu eta hori garrantzitsua da. Albora zuzenean bidali dute Oviedokoek baloi hori. Eta ikus dezagun eskas horretan, badiru 4 jokalari hilaran talde bakoitzak, eta ongi irabazi dute oso jauzi aparta egin du 3. lerroko eskuiniko jokalariak, eta orain horren ondorioz jarraitzen dute Oviedokoek baloiaren jabe izaten, beti ere Hernaniren zelaiaren 22 metroko lerro orain gainean, eta Hernanik lapurtu du baloia, eta baita urrundu ere, Anar Zelosegik zelaiaren erdiraino, baina Oviedoko Gibeleko jokalariak bikain jaso bizkutera, baina arazoa dauzka orain, Hernanik defentsa zorrotza egin duelako, baloia berdegunean uzartze irekian ere eginda, eta Hernanik defentsa indartsua egin arren, Oviedokoentzat baloia uzartze irekian, garbi irabazi, eskuina arroinak eutsi dio baloiari primeran, askatu ere bai, eta orain jarraitzen dute Oviedoko aurrelariek. Esan dizugu jokalari indartsuak eta handiak dituela aurrean, Oviedok, orain ikusi duzen bezala 8ak, 3. lerroko giltzak baloia hartu eta primeran eutsi dio. Eta ondorioz jarraitzen du Oviedok eta zigor kolpea eta uste dut txartela aterako diola. Kepa Mijangosi, uztartze ireki horretan, ezakite nola esan, ez legez bere gorputza talka egiteko asmoarekin kontrario, baina arriskutsu izan dela iruditu zaio epaileari, eta ondorioz Hernani 14 jokalarirekin lehen zatiko orduerdia bete etxear denean, beraz, lehen zatiko 10 minutuak, jokalari bat gutxiagorekin, Kepa Mijangos jokalariak gabe, ekingo dio, jarraituko du Hernanik, 10 minutu, azkeneko 10 minutu hauek, esan nahi genuen,
ean nola eusten dion, pensatzen dut Oviedok ahaleginak egingo dituela partidako lehenenzo egiteko. Eskasa, 20 metroko lerroan, Oviedok talde bakoitzak hilaratze horretan jokalari guztia jarri ditu, eta orain erne hasiera batean berreskuratu dute Oviedokoek, eta erasoan diar dute orain Gibelekoekin, eta ikusi duzen bezala baloia lapurtzear izan da Hernaniko bigarren erdia. Ondorioz, aitzin ariozein ez baloia, Hernaniarrari. Aurrelari multzoak, aurrelariak berantz egin dute uztartze bildorretan, eta horrek esan nahi du errepikatu egin beharko dutela. Oviedoren alde da kasu honetan uztartze bildu hori. Esan dizuegun bezala, huts eta 3 ari da irabazten Oviedo. Arturo Debesak gauzatutako zigorkolperi esker, eta orain eskuina galera, errekaldera Oviedo jokaldia. Hernani, lehen esan dugu, Hernani 14 jokalarikin diarduela, jokalari bat gutxiagorekin beraz. Kepa Mijangos 10 minuterako gozi duelako, Oviedo seio egiteko arrisko handia sortzen, baina azkenean, zorionez, Hernanirentzat zigorkolpea alde. Eta kontraeraso antolatu nahi zuen Hernanik, eta kontroli gabe diardu baloiak jokoan eskarre galera, Armaila dagoen aldean. Oviedo jarraitzen du, baloia galdu gabe, Hernani defensan, ensegulerrotik 15 metrora, eta orain zigorkolpea adierazi du epaileak. Bada jokalari bat min hartu dena, eta bitartean baliatuko dugu Polidori entrenatzaile, Hernaniko entrenatzaileak egindako adierazpenak partidua hasi aurretik. Hauxe duze pixka bat, berak aipatutakoa.
porque son equipos que están pesados adelante y al final de mover esa primera línea y su segunda, pues nos permite encontrar huecos después en el centro del campo. Tira, entzun duzu beraz, errani kontratzea partit polidori, batez ere nola jokatu bertzen bidori. Alde batetik bestera, aurrelari pisutxoa diturako, lehen aipatu dizugun bezala, eta ikusten ari gara, hori nolabait egia dela. Lehen esango genuke ordu laurdenean 20 minutuan erranik ongi erabili du, jokua ongi egin du alde batetik bestera, baina pixkanaka Oviedo nagusitzen diardu, eta horren ondorioz Oviedok lehen ensegua oraintxe bertan egin duena ikusi duzuen bezala. Partida hasi zenetik 34. minutua bete denean. Hortaz, Oviedo jarraitzen du markagailuan agintzen. Huts eta 8, 34. minutuan. Eta ea berreskuratzen duen erranik 10 minutura kanpora bidalitako jokalariak Kepa Mijangoz, aurrean beharrezkoa delako, ez jokalari bat gehiago izango duelako, baita jokalari eskarmentu handiko jokalaria Kepa, eta pisuan ere badu bere garrantzia aurrelari hauek, Oviedokoek agindu baitute azken minutu hauetan. Eta orain aukera izango du Oviedoko hirurlaurdenek erdiko jokalariak, Arturo de Besak, agetaratzeko baloia, ez kanpotik, ongi ikusi dugu hori. Hortaz, huts eta 8, Armando Federico egindako ensaguari esker. Hortaz, huts eta 8, erranik abiarazi du jokaldia, ostikoz, baina nola edo ala, Oviedokoak nagusitu dira, baloi hori, hartzen, harrapatzen. Orain lapurtu diote baloi Oviedori, erraniarrek, eta ostikadatxoa polita zen, Gaizka Arrizabalagak egindako ostikadatxoa edo erasora bidaliteko baloi hori zangoz, baina Oviedokoek hartu dute gibelean eta horren ondorioz baloia albora Armailaren aldera. Gutxi asko Oviedoren zelaiko 10 metroko lerroaren parean. Orain Ander Zapiain baloiarekin eskasa ateratzeko asmotan. Bosna jokalari hilaratzietan. Ea ze jokaldi Xavier Lucas aurreratu da eta ongi irabazio bi eskutera. Ondorioz ezkerraldea eskuko jokoa, erranik, zelaien erdian ala ere oraindik. Baina kontua da pasatzea. Eta baloi ez balin bada ere behar bezainik kontrolatu, azkenean bainat iradi jaso du, zartzi eriki eragin, eskura zabaldu, Hernanik oso dotore egin du sarrera hori, Unasek, eta ondorioz jarraitzen dute Hernaniarrek, 20 metroko lerroraino ailegatu dira, Oviedoren zelaira, Xavier Lucasek jaso, eta orain joko zabatzea Hernaniarrek, Arrizabalagak, luze eta baita ensego egiteko aukera sortu ere. Ezkerraldetik oso jokaldi bizia, seguru jokatuz eskura, eta ezkerregaletik Hernanik egin duen lehen ensegua Aimar Gorrotxategik. Aimar Gorrotxategi gazteak Hernaniren lehen ensegua. Eskuini galetik, hor ikusi duzuen bezala.
Ondorioz, 5-8 lehen zatiko 38. minutuan. Aurrerantz metro asko egin behar izan ditu Erranik, baina azkenean ezkerregaletik jokalari azkarrak ditu egaletan Erranik, eta ondorioz partidako lehenen segua. Ea sartzeri badaukan hagen artean, bainat Arizetak, baita lorture. 7 eta 8. Eta aipatuko izkizugu 15koak Oviedok lehen lerroan Pedro Valentín González eta Armando Fiderico Arroñak 1-3 joko zabaltzailea bi zenbakiarekin, Daniel Sánchez 4 eta 5 bigarren lerroan, Álvaro Rodríguez eta Juan José Hidalgo eta hirugarren lerroan, egaletan Omar de Zuri 6arekin eta 7arekin eskuin egalean Arturo Méndez eta 8arekin Lucas Salvador Giltza 9 uzartze erdia, Joaquín Moro joko zabaltzailea Sergio Merino 10 zenbakiarekin, ezkerregalean hiru laurdenteko lerroan 11 zenbakiarekin Alejandro Vicente eta 14rekin Santiago González erdietan, 12 eta 13 Octavio León eta Arturo Debesa. Eta gibelean 15 zenbakiarekin Nicolás Moro. Ordezkoak José Antonio Márquez, Asier Bousoño, Alejandro Suárez, Javier Carrasco. Eta entrenatzaileak Víctor Asensi Miranda eta Antonio Fernández. Orantxe amaitu da lehen zatia, 40 minutuan, aipatuko dizugu azkar-azkar Erranik atera duen 15koa. Lehen lerroan bat zenbakiarekin Einar Arratibel eta 3 zenbakiarekin Beñat Iradi, orpokatzaile esan dizugun bezala lehen Jonander Zapiain. 4 eta 5 Markel Lakadena eta Unaix Albez bigarren lerroan, hirugarren lerroan 6 Iker Reizmendi eta Xavier Lucas 7 zenbakiarekin. 8 zenbakiarekin Giltza Kepa Mijangos, gogoratu 10 minuturako egotzi duela epaileak. Uztartze erdia Oian Dominguez, zabaltzailea Gaizka Arrizabalaga, ezkerregalean eta 11 zenbakiarekin hiru laurdenetako ezkerregalean Beñat Arizeta aritu da, eta 14 zenbakiarekin eskuin egalean Jokin Olea eta erdietan Unaix Zurriarrain eta Aimar Gorrotxetegi, gibelean Anartzelosegi 15ekin, eta ordezkoak, gero seguraski sartuko dira bigarren zelaian, Tomas Alfonso, Xabat Untzue, Adrián Sánchez, Joseba Díaz, Martxel Aramendi, Jokin Garzieta, Ekaitz Arrozpide.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Arratsaldon berriro landare toki errugbi zelaitik, bigarren zatiari hasiera emango zaio laster batean, prest daude bi taldeak, epaileak ere bai, eta oraintxe hasiera. Gogoratu, lehen zatian, 7-8 amaitu dela aurretik Oviedo taldeak. Talde bakoitzak ensego bana egin du, hain justero 24. 24 minutuan utxe eta 3 aurreratu da Oviedo, zigolkopea agetaratuta. Gero utxe eta 8koa 33 minutuan, lehenen zego Oviedok, Armando Fidirikok. Gero ordea, handik 3 minutura, Erranik egin duen zegoa Aimar Gorrotxategik, 3 ordenetako erdia gain zuzen ere, eta 5 eta 8 Urbildo eta Beñat Arizetaren transformaketarekin, 7 eta 8 emaitza horrekin eman zaio hasiera bigarren zatiari. Gogoratu Hernani jokalari bat gutxiarekin diarduela, oraindik ere Kepa Mijangoz 10 minutarako egotzi dutelako epaileak. Uztartzeireki batean bere buruak kontrario baten aurka talka egin, baina ez legalki, eta horregatik orain 14 jokalari egin diardu Hernanik. Zelaien erdian, bigarren zatiko hasieran gaude, markagailuaren azpialdean, Oviedok, alboko sakea, atera du eta baita irabazi ere, zelai erdian jarraitzen dute Oviedokoek baloiaren jabe, Urdinek, Gorrotxak nola baita blokeo
blokeatu du kontrarioa, eta baita defentsa zorrotza egin ere, Zapiainek 10 metroraino bidali ditu Oviedokoak, eta orain luze zangoz defentsako ostika da, luze, Beñatariz eta pres baloia jasotzeko Armailaren parean, Anartze Losegiri luzatu dio baloia, Anartze ostika da luzea, goitikakoa, eta baita aukera ere berak eramateko, Erranik arriskua, ensegulerrutik metro batera, pare bat metrora geratu dira, baina aldez aurretik, adierazia zeukan epaileak, baloi hori aurrera joana zela, eta ondorioz, Uzartze bildua agindu du epaileak. Eta bai, aukera dotorea Erranik, bigarren zatiko lehen egiteko, lehen zatean egina du bat Aimar Gorrotxategik, orain bigarren aukera Uzartze bildua irabazi ondoren, Erranik jarriko baitu jokoan. Ea ba. Pres baloia pasabideen sartzeko Ian Dominguez, Erraniko Uzartze erdia. Eta Gibeleko jokalaria dena pres erasoari ekiteko. Kolpea adierazi du epaileak eta baita Kepa Mijangos, uste genuen oraindik ez zela zelairatu, baina bai. Zelaian da, berak hartu du baloia berdegunetik, eta ezkerraldian Jon Ander Zapiainek, baita esegua egin ere, ezkerraldean, Zapiainek, ezkerrera zabaldu dute baloia Erraniarrek, ikusiko duzuen bezala orain irudietan, baloia Kepa Mijangosek altxatu du berdegunetik, eta pase luze eginda antzegoen Jon Ander Zapiain indarrez sartu alizateko ensego lerroraino. 12 eta 8 bigarren zatiko 4. minutuan. Bigarren ensegua Hernanik. Eta orain agetara jaurtitzeko abagunea, Beñatarizetak, gaur ezkerregalean jokatzen diarduen Erraniarrak, eta bere konzentrazio fasetxoa egin ondoren, oso alboan dauka, Armailaren aldean, eta ez du lortu, beraz jarraitzen du 12 eta 8 norgehiagokak. Eguzkiak jarraitzen du, dotore argitzen eguna, eta eskerrak jokatzeko giro bikaina dugulako Hernaniko landare toki horri zelaian, lokatzik ez, zelaia biguina, dotorea, eta orain Oviedo nagusitu da jokaldi horretan, eta baita eskuinera zabaldu ere, baina orain Hernani talde osoakin diarduenez, defentsan lanean aritzeko ere aukera hobea du. Ea ba, zango ze joko dute Oviedokoek, eta gainera kapitainak alako agindutxo eman dio jaurtitzaileari, eta agetara jaurtiko dute Oviedokoek. Pres
jaurtitzeko Oviedoko bigarren erdia. Erne, hagen aurrean du, Arturo Debesak. Berak gauzatu du lehen zigorko transformaketa eta orain Erraniarrak defentsatik zango zorrundu nahian, baloi hori baita urrundu ere, Oviedoren 22 lerroraino, eta naiz eta orain aldea izan edo aukera izan, Oviedok baloi urruntzeko, ostika da luzea, baloia errekaldera erori da, beraz, baloia handik hartzea ere, komeni da. Gainerako gaurko jardunaldiko norgehiagokei gainbegiratu eman da, Mungialdean, Uribe aldea taldeak, 13-12 irabazten ari zaio Donostiako AVK beraberari, gudaukagun emaitzari dagokionez beti ere. Eta bestetik, Gasteizen, Gamarran, Gaztedik 31, Gijonek huts momentuz. Partido horiek lauetan hasi dira. Amairu eta Amabi izan dizugun bezala Uribe aldea eta Donostiako beraberaren artekoa. Zelaian erdian, hemen Landare toki rugby zelaian, Hernani eta Oviedon arteko norgehiagokan. Armailan aldetik izango da uztartze bildua. Hernanik jarriko du jokoan. Ea ba. Zigor golpea alde, Hernanien alde. Nola baite lehen lerroko jokalariak eskuinaldean jokatzen da Roña, barrurantz egin duelako edo hori ulertu dionik. Orain Peñatarizetak baloia albora. Emaitzari dagokionez, hortxe dago, justo, 12-8. Zapieinek baloia luze, Xavier Lukasentzat. Izena ere jarri diote jokaldi horri, Baiona. Ustatzen laxoan, baloiari tinko eutxi, Beñatira diren laguntza orain. 22 metroko lerroraino. Jarraitzen du Hernanik eta aurrera zaieba azkenean, eta ondorioz 22 metroko lerro horren gainaldean, Oviedorentzat sakea edo.
oraingoan Oviedok sartuko du pasabidean, baina erori egin direnez bi aitzin multzoak. Berriro Uztartze bildua. Oviedorentzat Uztartze bilduaren jokaldia, baita zortziak bikain jaso, eta hemen ikusleek diote Oviedok marra zapaldu dutela, baina ez du horrela ikusi, marrazainak eta ondorioz jokaldiak zigor-kolpearen bidez jarraituko du hain zuzen ere. Hernaniren aldekoa izango da. Aukera du Hernanik pixkanaka nagusitzeko, bigarren zati honetan ari da gehiago biltzen. Erasoan gehiago jardunez. Jokaldi bat, Oviedo jokalari ez dakigu zein den, baina lurrean etzan da, min hartuta, eta baliatuko dugu pikin bat nola dagoen une honetan sailkapena. Lehen postuan gaurko partida kontuan hartu gabe, hori bukaeran agian jakingo dugu. Hernani da lehen postuan, gogoan hartu lehen faseko partidak puntuak ere kontuan hartzen direla. 56 puntu, 12 jokatu ditu, irabazik 11, berdintua bat ere ez da galduak bat kontuan hartu. Bi fasetako emaitza kontuan hartzen direla. Bigarren postuan Grupo Intxausti Gernika, 51 punturekin, 12 jokatu, 11 irabazi, eta bat galduta. Hirugarren postuan Gaztedik Diardu, ja alde handi xamarrarekin, 39 puntu ditu, 12 jokatu, 8 irabazi eta 4 galdu. Laugarren Oviedo da, 37 punturekin, 12 jokatu, jakina, 8 irabazi eta 4 galdu. Bosgarren postuan, Unika, Iruñako taldea, 22 punturekin, 12 jokatu, 4 irabazi, bat berdindu eta 7 galdu. Uribe aldea, Bizkaiko taldeak, 16 punturekin da, 12 irabazi ditu, 3 berdindu eta barkatu. 16 puntu ditu, 12 jokatu ditu, 3 irabazi ditu, bat berdindu eta 8 galdu. Donostiako AUBK bera berriz, 12 puntu ditu, 12 jokatu ditu, 2 irabazi eta 10 galdu. Eta azken postuan, honen maila galduko du, seguruenik, Gijón Rugby Club, puntu bat lortu du soilik sailkapenean, 12 jokatu ondoren eta 12ak galduta. Hernani da erasoan, eskasean luze Xabier Lukas jaso du bi eskutera, eta Uztartze Laxoa osatuta, aurrerantz doaz Hernaniarrak, pixkanaka ensego lerrora hurbiltzen, 15 metrora hor nonbait, Uztartze irekia, Domingeze jaso du baloia, eskuin aldera, ostikadatxoa orain, erasoan eta eskuin egalean, ez azkenean ez. Bera, sailkapeneko kontuari dagokionez, Hernanik ez du inolako arazorik, hasieratik zeukan arazo gozo gutxi maila galtzeko, horretarako baita bigarren fase hau, mailari eusteko edo galtzeko. Eta Hernani lehen postuan denez, eta gainera, errax, partida guztiak
kasietenak irabazita, 11 irabazitu, edo bagaldu, bigarren postuko Gernikari 5 puntuko aldea kentzen dio, eta gaur gainera Hernanik lor ditzake garaipeneko 5 puntuak, eta azken postuan Gijon denez, puntu batekin bakarrik, eta Gijonen aurretik Donostiako bera, 10 punturekin, beraz, inolako arazorik ez, Oviedok ere ez partida galtzeko, eta jokatzea, lehen aipatu duen bezala Patri Polidoririk, alde batetik bestera jokatzea, orain Anartzelosegik jarri da jokoan, epailearen gan jodu baloiak, eta Uztartze bildua izango da Hernaniren alde. Beraz, elkapenari daukien gauzak argi eta garbi daude, bai Hernani eta bai Oviedorentzat, eta ondo pasatzea, jokaldi politak egitea, ikuskizuna eskaintzea, eta Polidori Hernaniko entrenatzaileak esan duen bezala, pixka bat aurrera begira jarrita taldea. Orain Uztartze bildua, Errekaldean ikusiko duzu irudietan Hernaniren laguntzaileak, Bake kafeak, Hernaniko egunkaria kronika, Keinu entrepresa ere, era gozieteko garrabatuak egiten ditu Keinuk, eta hortxe, jakina, zelaiaren erdialdean hasi du jokaldia Hernanik, eskuinera jokatuz, Errekaldera, eta baita jokaldi interesgarria egin ere, beraz, ensegulerotik 8 metrora geratu da jokaldia, eta gainera, zigorkolpea Hernaniren kontra. Erasoan ziar duen Hernanik, baina ezin amaitu jokaldia behar bezain ongi. Seigarren jardunaldian ari dira Espainiako B mailako bigarren faseko taldeak. Guztira 9 dira. Gaur talde batek du atsedenaldia. Ez direlako pareak. Eta gaur hor diardu jokoak, 22 metroko lerroan, Oviedoren zelaian. Orain minutu batzutan, pixka bat jokaldia nahastu xamarra da. Ea bazertan bukatzen den, 22 metroko lerroan, diardute aurrelariek, elkarren kontrako leian, Hernanin aldaketa batzuk izan dira. Ikusiko duzuen bezala zelea, 18 zenbakerekin, Adrian Sánchez sartu da, zelairatu da. Ea kontraerasoan orain, Hernanik nola egiten du jokoa, Anartzelosegik, baina zelai erdian oraindik ere, Meñetariz eta sartu da eskuinetik ezkerraldera, erdialdera, baloia jaso, eta jarraipena du jokoak. Nik aipatu dute multzo honetan 9 talde dira, baina 8 dira. Eta momentuz
eskuinaldera Hernani jokoan, Kepa Mijango ze jaso du baloia. Ustatze irekia Martxel Aramendik sartu da, bigarren zati honetan, eta berak abierazi du jokaldia eskuinaldera, Martxel Aramendi. Hor nahastu xamarra joko momentu honetan, zein nagusituko den, ikusteke. Azkenean, Oviedoke jaso du baloia, irabazi du baloia, eta orain behaien eta errebotean Hernanik aukera egin dezake, hain justu ere partidako Hernanik egin duen hirugarren ensegua errebote bat baliatuta eta bizi-bizi agapera joanez. 17 eta 8, bigarren zatiko 17. minutuan, markagailua beraz 17 eta 8 eta orain aukera aparta du Hernanik transformaketa lortzeko. Aukera aparta dauka, bainat Arizetak hagen aurrez arre duelako aukera jaurtitzeko eta beste bi tanto bereganatzeko. Hori da gertatu dena, beraz 19 eta 8 pixkanak Hernani nagusitzen jokoan eta alaber markagailuan ere. Gu ditugune emaitzei dagokienez, Unikak etxean galtzen jarraitzen du, huts eta 5 Gernikaren kontra, baina 5etan hasi da norgehiagoka. Bestetik, hemen Hernani Landare toki rugby zelaian, 19 eta 8 ari da nagusitzen Hernani etxeko taldea. Arratsaldeko 4etan hasi da era berean Uribe aldea Donostiako AVK bera, aurretzi dira Bizkaitarrak, Uribe aldea 13 eta 12. Beraz, markagailuari dagokionez, estu partida horretan. Eta aldiz, Gaztedik, Gasteizen, Gamarra zelaian, emaitza alde handikoa ari da lortzen, Gijonen kontra 48 eta huts. Orain hemen Landare tokin, baloia luze Hernanik, defensa urruntzeko. Ekaitz Arrozpidek egin du 17 eta 8koa. Hernaniren hirugarren enseiua. Arrozpide joko zabaltzaileak. Ea aipatzen ditugun Hernanik egin dituen beste aldaketa bat edo beste 19 zenbakiarekin ikusiko duzue zelaian Hernaniren aldetik, bigarren zatian zelaia ditu da Joseba Diaz de Mendibil, Laboa. Eta lehen aipatu dizugu Adrián Sánchez, Arroña, kontu Zerne, Oviedo erasoan delako, Narzelosi jaso du bi eskutara, eta lortu du baloiari ustea, defensa gogorra izan arren, kontrako defensa gogorra, esan dizuet orain, Uzartza erdia, 21 zenbakiarekin, Martxel Aramendi, Txintxurreta, 16 zenbakiarekin berriz, bigarren zelaian,
zelairatu den lehen lerroko jokalaria, Tomas Alfonso Infante, Erne jarrai dezagun jokua Oviedoke aukera daukalako jokaldiaren bitartez, orain 3 zenbakia lehen behin baino gehiagotan ipatu dugun Armando Federico Scarlato da 3 zenbakia duen jokalari, Oviedoko jokalaria. Eta zigurkopea Hernaniren kontra, azkar atera nahi zuen, jarri nahi zuen joko Oviedo, baina epaileak gelatzeko adierazi du aurrez aurre. Hernaniren zelaiaren hagen aurrez aurre aterako du jokaldia Oviedok, eta Hernani berriro jokalari bat gutxea horrekin geratuko da, 14 jokalarirekin. Epaileak 10 minuturako egotzi duelako. Ikusteri badaukagun zein jokalaria egotzi duen jokalariak. Nire konto gezkiz badaude. Xabatun Zumeaga egotzi du epaileak, eta aukera aparta dauka Oviedok, 3 tanto bereganatzeko, oso jaurtik eta agetaratze erresa daukalako. 3 ordenetako bigarren erdiak, lehen ere berak bereganatu lortu ditu puntuak. Bigarren erdiak esan bezala Arturo de Besak. Emeretzi 11 de Besak zigor kolpea. Eta bigarren zatiko 19. minutuan gertatu da hori. Beraz ez dauka alde handia Hernanik jokoan, markagailuan esan nahi nuen. Bestetik gogorarazi berri zego, 6 nazioen torneo ere jokoan dela. Uste dut azken aurreko jardunaldia dela. Gaur ez dakit emaitza, gero batek esango digu. Eskoziak eta Italiak zuten jokatzeko, arratsaldiko 3:30 okerezpanago. Eta Leicester 5:00 6 laurden gutxi galdea, Inglaterra, Irlanda, bihar berriz, Frantzia, Gales. Eta jarraituz ohorezko B mailako, Espainiako ohorezko B mailako kontuekin, elita mailan nagusira igotzeko lehian, badakizue 3 talde ditugula, euskal talde ditugula, Getxo Rugby taldea, Universitaire Bilbao Rugby taldea, eta Gezalaga Okelan, Zarautz, hauek bigarren faseko 5 jardunaldi jokatu dituzte gehienek, eta momentuz lehen postuan, gaurko norgehiagoka kontuan hartu gabe, Liceo Frantes Madrigo taldea 18 punturekin, 5 jokatuta, bigarren postuan partida bat gutxea jokatuta Ingenieros, Ingeniero Las Rozas taldea, 17 puntu lortu ditu, 3. postuan Labila, 3. postuan esan bezala 15 punturekin, 4 partida jokatu ditu, Ingenieros Ekadina, eta gero 4. postuan Getxo 15 punturekin, 5 partida jokatuta, 3 irabazi ditu, gero Club de Rugby San Cuat 5. Valencia 6. 7. Universitario Bilbao Rugby 5 puntu dituela, 5 jokatu ditu, eta 1 irabazi eta 4 galdu. Eta Malaga 8. eta 9. Zarautz puntu batekin 4 jokatu ditu, ez du partidaik irabazi momentuz, berdin du ere eta 4 galdu ditu. Hori, esan bezala, maila nagusira igotzeko, eta gaurko jardunaldia jokatu ondoren, 6. jardunaldiko partida jokatu ondoren, beste bat izango dute, hauek esan bezala, elite mailakoek gora igotzeko ahaleginetan.
Baina guk hemen jarraituko dugu Hernanin, orain Hernaniari erasoan, 20 metroko lerroan, Oviedoren zelaian, baina baloi erori egin zaio Kepa Mijangosi, ez du jasotzerik izan. Aipatu dizuela uste dute transmisioan zehar gaur zigarren jardunaldia eta bat geratzen zaiela bigarren Espainiako Orezko B mailako bigarren fase honetan diharduten amultzeko taldekoei jardunaldi bat geratzen zaie liga amaitzeko. Eta hauek izango dira norgeokak baliatuz etenalditxoa dugula, Adrian Sánchez Hernaniko jokalari min hartuta dau. Eta hauek izango dira azken jardunaldikoak, hain justu ere, martxoaren 24ko asteburuan. Hernanik kanpoan jokatuko du, beraz amaituko du liga kanpoan jokatuz, Gijonen kontra Gijonek ja maila arriskuan dauka, eta ez du aukera txarra Hernanik beste garaipen bat lortzeko. Oviedo etxean jokatuko du, Gernikaren kontra, eta Euskal Derbian, Iruñen Unikak eta Uribe Aldeak elkarren kontra jokatuko dute. Nafarrek eta Bizkaitarrek. Gasteizen berriz, 24an, 11:00, Gaztedi bera-bera. Eta lehen aipatu dizuedan, Hernaniren eta Gijonen arteko norgehiagoka, 23an, martxoaren 23an, arratsaldeko 5:00, horrekin emango dio amaiera, multzo honetako ligari, eta Hernanik ere azken partida jokatuko du, kanpoan, gaurkoa azkena hemen etxean, eta, bueno, momentuz aurretik da, markagailuan, baina ezpentsa alde handiz diharduenik. 19:11 bigarren zatiko, etenaldia da orain, beraz, minutu batzu luzatuko ditu epaileak, momentuz 35. zenbat minutua. Ea zertan den gogoratu azkenen saioa edo betu esan da, azken zigor kolpea Debesak gauzatu duela, zigor kolpez. Eta orain aldaketa Adrian Sánchezek zelaia utzi behar izan du, eta Inar Arratibel zelairatu da, jakina lehen lerroa osatu behar da. Lehen lerroan beti lehen lerroko jokalari jokatu behar dute, ikusten duzuen bezala, aldaketa desente egin ditu Hernanik, hor dakusazue meretzi zenbakiarekin Joseba Díaz de Mendibil Laboa, eta orain Uztartze bildua. Oviedoren aldekoa izango da. Partidako 71. minutuan, beraz 31 minutu pasatxo, bigarren zatikan. Anarzelosegik, ostikoz, zangoz, luze, eta ona, armaia aldetiko albora bidali duelako, defensa lanetan, baloia zangoz, eta 10 metroko lerroan, Oviedoren zelaien beti ere, ikusten dutzen bezala irudietan, 10 metroko marraren gainean, jarriko dute jokoa, Oviedokoek, hain justu hor bere aztalkariak, horpokatzaileak, Daniel Sánchez Viejok,
eta baita ongi irabazi ere, orain erasoan eskura, bigarren zatian zaleratu den jokalariak ongi utzi dio Alejandro Suárezek, eta horri esker jarraitzen dute Oviedokoek erasoan, baina Hernanin zorionerako zigorkolpe egin dute Oviedokoek baloia estaltzeagatik, estaltze ireki horretan, hain justu ere, lehen aipatu dugun orpokatzailea, Daniel Sánchez uste dut adierazi diola zigorkolpea. Behatzi 10 minutu geratuko dira partida bukatzeko, eta orain han eskasa ikusten dutzen bezala Hernaniren iragarkia babesleak, Mafre aseguroak, gasolindegia Karabel, Abia lantegiak banatzen dituen erregaiak, Baki kafeak Elorrion, eta hortxe izango da eskasaren ateratzea. Luze, Xavier Lucas ongi ari da azken eskasetan, eta baita Uztartzen Laxo eginda, baina nolabait ez legala izan da jokaldia, trabatu egin duelako taldekideak kontrarioaren defensa hori, horrela ulertu dugu, behintzat, hormaren egiteagatik ero, eta orain Uztartze Bildoa Oviedoren alde. Antxe bertan izango da Uztartze Bildua, Oviedoren segulerrutik 12-15 metrotara, Oviedoren alde, pasabide etxoan sartu baloia, eta eraso hasi Gibeletik. Ez dut erabaki izango zotzea, eta orain, ezkerraldera bikain zabaldu du nahiz eta oztopoa izan, Joaquin Morok, eta eskuin egaletik, ari dira erasoan orain, baina baloi Hernani jaso du, eta Armaia aldetik, bainat Arizetari eman diote baloia, bera jaso, metro batzuk egin, Uztartze irekia, eskuinera zabaldu, eta han jaso du baloia bikain, Xabat Untzuek hasiera batean, orain bainat iradik zabaldu ezkerraldera, hiru laurdenetakoek antola dezaten jokaldia, baina eta Arizeta berriro, Kepa Mijangosek jaso, eta orain baloia bi esku batera bikain jason den, 20 metroko lerroraino ailegatu da, Uztartze ireki eragin, eta aukera polita izan zitekeen, uste genuen Martxel Aramendir baloi egin ziela aurrera, baina zigorkolpea adierazi du epaileak Hernaniren alde. Orain bigarren zatian zelairatu den Ekaitz Arrozpidek, askotan partiden astapenetik aritu den jokalaria, eta orain luze joko du albora bidali nahian, eta handik berrabiarazteko jokaldia. Arrozpidek luze, eta handik ea nola doan jokaldia. Lurrean min hartuta ikusiko duzu Jokin Olea, ez orain erudi honetan, baina 10 metro eta zelaiaren erdialdeko esparruan da lurrean min hartuta, bitartean jokoa jarraitzen du, eta Kepa Mijangose baloia bikain hartu ondoren, azkenean baita baloiaren jabe jarraitu ere, baina defensa zorrotza, Oviedok, aurrelari indartsua ditu, eta baita baloia lapurtu ere, azkenean, ikusi duzu Alejandro Suárez indartsu, eta orain erasoa Armaiaren aldetik, Oviedoren eskuinaldeko zeatik, Gibeleko jokalariak, Nicolás Morok jaso du baloia, baina defensa zorrotza egin diote, hala ere, baloiaren jabe izaten jarraitzen du Oviedok, eta orain
etendu jokoa. Azkenean masajista berak Hernaniko masailariak atera du, Jokin Olea bizkarrean, albora, Armailen aurrean, ez da ikusten irudietan, baina bitxia izan da masaje maleak, Hernaniko masaje maleak edo medikuak edo osasun zaintzailea behintzat, bizkarrean hartu eta albora ekarri du, Jokin Olea minatuta, badirudi kolpea duela saietxean, ezker saietxean, eta ez dut uste jarraituko duenik, itxura guztia du, Jokin Oleak ez jarraitzeko gutxi gehatzen da gainera. Horia, Jokin Oleak gutxi du zelaia. Beraz, bi jokalari min hartuta, Erranik, Adrian Sánchez eta orain Jokin Oleak. Eta emaitzari dagokionez, gu dauzkaguna behintzat momentuz. Intxaustik Gernika Errobi talde bizkaitarrak huts eta bost ari zaio nagusitzen bizkaitarra, ari zaio nagusitzen Unika Iruñean, eta 19 eta 11 ari da Hernani nagusitzen Landaretoki Errubi zelaian. Ordu berean lauetan Uribe aldeak 16 eta 12 irabazten jarraitzen du, beraberaren kontra, Donostiko beraberaren kontra, eta azkenik alde handiago lortu du dagoeneko, Gamarran Gasteizen, Gaztedi taldeak, 74 eta huts Gijoni irabazten baitio. Hori ere lauetan hasi da, eta oso gutxi geratzen dira, 3 partidak amaitzeko, alegia. Hernani Oviedo, Uribe aldea bera, eta Gaztedi Gijon, lauetan hasi dira, etenaldiak kontuan hartuta, luzatuko dira partida, baina orain momentuz behintzat, Oviedoren alde hemen Landaretoki Errubi zelaian, ikusten duzuen bezala, Oviedoko orpokatzailea jaso du baloia, hortxe ateratzeko eskasa, hilaratzeetan bosna jokalari talde bakoitzak, ez da asko geratzen, ja bukatutzat eman daiteke arauzko denbora, baina luzapena izango da, hor ikusten duzuen bezala, jauzi ikaragarria, Oviedokoak, baditugu iragarki batzuk Hernaniren babeslea direnak, Orona igogailoa, Perfait, Tolosa garajeak For zerbitzu ofiziala lantegia, Marketing industriala Coach, eta alaber zelaiaren erdian, hor ikusiko duzuen bezala, ez orain oso garbi, baina CMO Balbez, Alon, Cominter, Autosuedia lantegia, Hornitzailea Adarra, Saltoki handia Usurbilen Urbil, papelgintzan diarduen Garbi, eta orain ikusiko duzuen bezala, Kima, Ariz eta eraikuntzarako materiala Hornitzailea, Mendaur eta KB Sukaldeak. Baina horiek nola baita Hernaniren zelaian dauden iragarkia dira, orain berriz, Oviedon zelaian diardute jokoan, 20 metroko lerroa parean, beti ere Oviedon zelaian, eta orain Oviedo defentsatik atera nahian, baina Anartzelosegik eutsi dio nola edo ala kamisetatik, eta eta ikus dezagun, horra idea, leia estuban, aurrelaria, baina tiradi defensan, Oviedo aurrera egin eta bere tiradi jaso du baloia. Eta ikusi du partida, nik uste nuen, bainatek apropo botazioela kanpo, baina ez. Zigor kolpea izan da Hernaniren kontra. Barre egiten du berak, baina tiradik, izan ere, arauzko denbora amaitu baita, eta 19 eta 11 direnez aurretik Hernaniarrak, bazare, nik ala interpretatu dut, kanpora apropos bota duela. Bigarren zatian
azkenean Hernaniari da pixka bat agintzen jokoan, eta horri esker eutsi ahal izan dio markagailuari 19-11. Gainera azken minututan Hernaniari da nolabait jokoaren agintean. Ovidok jarriko du jokoan. Orpokatzaileak, Daniel Sánchezek erdialdean jauzi handia egin, baina osa irabazi dut Ovidokoek. Eta hor ikusi duzu lurrean Xabat Untzue. Bigarren zatian zeleretu den Arroña. Saiestu behar luke Hernanik Ovidok seio egin dezan. Baina bueno, emaitzari dagokionez, sailkapenari dagokionez, garrantzia handirik ez Ovidok besten seio bat egiteak. Esan dizuego amaituta dela jadanik, 47. minutua bete da, beraz, luze xamarra, izan baitira etenaldiak, eta ezin metrok aurrera egin Oviedo, defensa ere, Martxel Aramendi saiatu da, eta orain, Anartze Luzegik, luze xamar ez du pase egoki egin Oviedoko azalkariak, Daniel Sánchezek, hala ere, Oviedo da erasoan, plakatzaile Hernani taldea, eta hor diardu jokoak, zelai erdi eta 10 metroko lerroan, Azelosegik ostikadatxoa, erasoan antolatzeko, eta azkenean lortu du Oviedo jokalariak, bereganatzea parodia, baina justu. Arturo Debesak alegia, eta orain, 10 metroko lerroan, Oviedo baloiaren jabe, Armaia aldera Debesa berriro baloiaren jabe bieskutara, pase dotorea egin dio 3. lerroko eskuineko jokalariari, Arturo Mendezi, defensan Hernani, Oviedo erasoan, arauzko denbora amaituta, 19 eta 11 Hernani aurretik, eta epaiak ongi kontrolatuko zuen, zenbat denbora luzatu behar zuen partidaz, eta 7 pasada ja da. Gure erlojuari dagokionez, 8 minutu arauzko denbora amaitu zenetik, eta orain Oviedo eskuinaldera, Armailaren aldera. Hortzi joan bi eskutan hartuta baloia Octavio León, baina Hernani azkenik nagusi eta txatel hori aterako dio, Einar Arratibeli, Arauz kontrako bueno, jokaldia egin duelako, jokaldia edo plakatzea edo defentsa egin duelako Einar Arratibel eskarmentuko jokalariak. Hernaniren ezkerreko Arroña 10 minuturako, baina ja partida amaituko da laizzer. Eskasera jaurtiko du baloia Debesak, luze bai, eta orain, bueno, berez, eskasa atera beharra dauka, naiz eta amaitutzat eman zezakeen partidua ere, baina alde duenez jokaldia Oviedok, eutsi bertzaio jokaldiari, eskasa, zeina jokalari hilaratzean, Oviedok garbi irabazi du, 22 metroko lerroaren gainean, beti ere, Hernanien zelaian jakina. Aztalkari Oviedokoak luze egindu pasea, Daniel Sánchezek, eta orain ezkerraldean diardu Urumea ibaiaren aldetik jokaldiak, eta amaitu da, orain bai amaitu da. Hemen Landare Toki Rugby zelaian partidu amaitu da. 19 eta 11 Hernaniren alde, eta aipatuko ditugu gainerako partiduak. Launikak huts eta 12 galtzen jarraitzen du, bostetan hasi delako partida Intxaustik Gernika taldearen kontra Iruñean. Esan dizugun bezala, Landaren 19 eta 11 nagusitu da Hernani Oviedoren kontra. Lauetan hasi da era berean Uribe aldea eta Donostiako bera, Uribe aldeak 16 eta 12 irabazi dio,
beraberari eta lauetan hasitako norgehiagoka era berean Gasteizen Gamarra Rugby zelaian Gaztedik 74 eta utzi irabazi dio Gijoni. Gogora dezagon amaitzeko gure kontakizuna, nola izan diren kontuak oro har nagusitu eginda Hernani, baina despensa oso erraz izan duenik, tartean gainera bi jokalari egotzi ditu epaileak Hernaniko 3 jokalari, 3 ala 2. Agiria bat Jokin Garzia, gero Jokin Garzia kanporatu 10 minuturako eta baita Einar Arratibel ere. Hola gertatu dira markai hori dagozkion kontuak. 24. minutuan huts eta 3 Debesak zigorkolpe jaurtiketan transformatua. Huts eta 8 34. minutuan Armando Federicoren ensegua lehena Obiedorena. Lehen minutuetan Hernani hasi da egintzen, baina pixkanaka Oviedo aurrera egindu. Gero ordea, 4 minutura Aimar Gorrotxategik egindu Hernaniren lehen ensegua transformaketarekin Beñetarizetak 7-8 eta lehen zatia horrela amaitu da. Bigarren zatian Jonander Zapiainek egindu Hernaniren bigarren ensegua 4. minutuan eta gero Ekaitz Arrozpidek 17-8koa 3. ensego eginez taldearena eta azkenean Beñetarizetak 19-8 eta Debesak Oviedoko jokalaria zigorkolpe gauzatzea 19 eta 11 jokalariak elkar agurtzen ba nola bait oso kiroltasunez Hernanik amaitu du etxeari dagokionez, etxeko partidei dagokionez amaitu du liga. Amaitu du liga, etxeko partida guztiak irabazi ditu eta orain 7. jardunaldia izango da azkena Ohorezko B mailako 2. fasean, mailari eusteko fase honetan, eta horiek izango dira norgehiagokak lehen komentatu badugu ere, 24an Gaztedi bera-bera, 23an larun batean alegia, 5etan Unika Uribealdea, era berean 5etan Gijon Hernani, azken partidu Hernani kanpon jokatuko du beraz, eta hor izango da Oviedo eta Intxausti Gernika Rugby taldearen artekoa azken jardunaldian. Beraz, zuei esanik Landabeko partiduak amaitu direla aurtengo ligari dagozkionez behintzat, eta segurazki, zuzeneko emanaldiak ere hementxe amaituko direla pentsatuz, jaso ezazu gure agurra, Joanan Iraola, Nekane eta hemen hitz eta pizza aritu denaren partetik,